Bideo honetan ikasiko dugu ordezkapen eskaera bat edukaren bitartez nola egin. Faltatu behar garen egun batean edo saioren batean nola jakinarazi ikasketa buruari edo zuzendaritzari ordezkapen eskaera bat nahi dugula. Horretarako, joanen gara langileak eta zaintzen kudeaketa. Hor klikatu eta irekiko zaigu gure egutegia. Irekiko dut aste oso bat agertzen den horretan, bale? Hemen ikusten duzuen bezala kolore ezberdinak daude. Alde batetik handugu berde ilunarekin ikaslekin zuzenezko saioak, kolore berde argiago batekin ikaslekin zuzenezko saioak ez direnak, eta hemen ikusten duzuen bezala nik ja ordezkapen eskaera bat egiten dudanean agertzen da kolore urdinarekin. Nik eskatu dut ordezkapena egun honetan, saio honetan, eta horregatik urdinez agertzen da. Niri asignatzen badidate ordezkapen bat, nik uste kolore morearekin agertzen dela. Orduan, nola egiten da? Klikatzen dugu, kasu honetan, demagun faltatuko naizela, aste artean, lehendabiziko saio honetan, matematikako saio honetan. Klikatuko nuke hemen, eta irekitzen da olako leiho bat. Orduan, guazen pixkanaka atal guztiak ikustera. Hemen, jardueretan, nik klasea aurretikan prestatua baldin badut, agertuko daia hau betia. Nola ez nuen klasea prestatua, eskatzen dit hemen egitea. Klikatzen badut hemen plus honetan, baditut bi aukera. Zuhaitzan dagoen jarduera bat aukeratzea, edo jarduera berria egitea. Zuhaitzean ez dut jarduerarik oraindikan, eta klikatzen dut jarduera berria. Eta eskatzen dit hau betetzea. Izena jartzen aldiot jarduera bat. Beteko nuke deskribapenean jarduera horreri buruzko informazioa. Nahi izan ezkero hemen baliabideetako esteka honetan beharrezkoa baldin bada jarduera hori egiteko Driveko dokumenturen bat edo zerbait, hemen esteka jarri beharko nuke eta listo. Prozeduran, nik jakinarazi nahi baldin badut zenolako prozedura eraman behar den jarduera hori egiteko, hemen idazten aldut, eta aukeratu beharko nuke hemen kategoria bat. Kasu honetan, ariketa bat izango da, eta nik hemen ariketa jartzen dut. Kalifikagarria baldin bada, klikatu beharko nuke hemen, demagun azterketa bat dela, kalifikagarria dela. Eta bete beharko nuke hau. Orduan, printzipioz kalifikagarria ez denez, kentzen diot, eta gordetzen dut. Behin, gorde ezkero, onartzen dut, horretu hemen onartu beharra dutela, gero, baina behin ja bete dutelikan hau, jarduera hemen dago, eta jarduera horre buruzko informazioa hemen agertuko da. Hemen, hurrengoa da ordezkapenaren arrazoia. Demagun medikuarekin bisita dutela, ez? Medikuaren gana. Eta hemen berriz da lana burutzeko iruzkinak. Hau zagon lotua jarduerarekin, baina demagun saio horretan hemen azaldu nahi dutela zerbait. Idazten aldut hemen, eta ematen dit aukera ere eranzteko fitxategi bat, PDF bat adibidez. PDF-ak pisu handia baldin badu batzutan arazoak ematen alditu. Eta saioari buruzko oharren bat jarri nahi baldin badut, hemen ere jartzen aldut. Behin, hau betea dagolikan, erabakitzen aldut, ordezkapenak lana dakarren edo bai edo ez. Honek zerra nahi du? Saioa, ni egongo banitz bezala aurrera ematekoa prestatua baldin badut eta lan egin behar baldin badute, logikoena da klikatzea baietz, lana dakarrela. Eta hau betea dagolikan, onartu. Ikusten duzuen bezala ja, hemen ikusten da nik ja saio honetarako eskatu dutela ordezkapen eskaera. Hau iristen zaionean kudeatzaileari, kasketa buruari adibidez, berak onartu arte edo ordezkapen egin arte, nire ordez nor etorriko den asignatu arte, beti izango dut aukera editatzeko. Baina ja,
kudeatzaileak asignatzen duenean nork eginen duen ordezkapena, nik ezingo dut editatu eta bihurtuko da bere saioa. Vale? Bertze aukera hau egiteko demagun egun guzie faltatuko naizela. Horretarako erabiltzen aldut ez etortze masiboa. Vale, klikatzen dut hemen eta erabakitzen aldut eta ni faltatuko naiz egun guzi hau. Vale? Onartzen dut, baino berriz ere, arrazoia, vale, gorde arrazoia, baino berriz ere, karo, nik honekin erraten dutena da, faltatuko naizela, baino ikusten duzuen bezala ez daude saioak editatuak. Ordun, printzipioz, joamarko nintzateke banan-banan hauek egiten. Ordun, horrela egin beharrean, agian erresagoa da, aintzingo moduan, joaten naiz saio eta listo. Zenik hemen egin dutena da, ordezkapena eskatu, baino ez dut utzi lana, ez dut utzi saioari buruzko informaziorik. Eta kudeatzaileak hemen asignatzen baldin badu, pues ja ezingo nuke jauz egin. Nere aholkoa da bertze modua erabiltzea. Vale? Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.